Pintxana da, esan daiteke trantsiziozko txaranga badala. Jende askoi aukera ematen dione txaranga bat, bai gazte, bai heldu. Helburua da aurrei aukera ematea inauteritan kalea ateatzea behaien instrumentukin. Eta dakitena jotzeko aukera izatea. Segurazkire kalidatez ez da izango puntxa-puntxako, baina emozioz eta gogoz eta pasioz hobenetakoa Tolosan. Orduan, bueno, esan daiteke pintxana dela Tolosako txaranga handina eta aukera gehien ematen dituna. Bere garaien, Antxon de Pedro, Periko de Pedro, Jose Maria Arostegi eta hoiek atera eta gero, hoiek pixkana gauzi zuten eta beste pintxanero batzuk aurtu ziren. Ropero, Fernando, Jose Mari Mendibil, Xanti Balza. Porque urte desentek basa dituzte gurekin lan aiten eta horregatikan behaiei de bai gaur zapiak emango izkiogu. Bildurrak kentzeko, denak hemen ikasi gea ikasten eta lanen, eta bueno, hola ikasten da, ateratzen. Bueno, egia esan enun espero zuzendari ateatzean, netzako sorpresa handia izan zen. Emozioa da, barrutik sentitzen duten gauza bat txiki-txikitatik atera naiz, orduan. Egia esan tope hain naiz gozatzen, ze azkenen bizin behin daukezun aukera da. Eta niretzako hori bat da. Bueno, uste duk izan nintzen nik uste festari asko aportatzen dion txaranga bat. Eta alik eta hobekin pasako deu, eta alik eta giro hobena jartzen Tolosar guztintzat. Eta batez ere, festa jartzeko eta festa girotzeko modu ehar bat irutzi zainari. Ni Tolosako naiz, orduan giroa, gero ere azkenen familitik handatorkit asko, ez? Eta ustez, behin edo, bitan edo, aldan guztitan, jotzea etorri behar dara, nik konbidatu eta izuen.